ulertu nahi, ez zen hori egiten ikusi. Beren ez zen, datu horria izizten. Zati handi bat. Orduan horrek zailtasuna daukat. Eta gero, ez da marraztea zerbait simetrikoa edo erresa bezik eta. Ez komplexutasuna daukat. Berriagoa da, ja, lomoa duteko da, ikusten duzea gero zituela nire. Hola, liburu itxura, errak hori nahi zuen liburuak, nahi zuen liburuak. Hasieran letra minuskulas. Ningero pentsatu zuen hobeto ulertu gogan duela maiuskulas. Baten, eta gero, hemen ordenak baratzak eta zela ziren, batean bestela nola aguantatzen du sitio bat. Garrotei kopurua oso handia da bertan, eta azpimarratzen du dago.